denok ezagutzen duguna da, baina ez denok bizitzen eta borrokatzen duten produktua, alegia Euskararen herria. Mapa hau duela 20 urte argitaratu zen, erliebean Euskal Herri osoa bere baitan hartzen duen mapa bakarra da, eta bere hortan agortu zena. Eta guk Etxepare Lizeoak berrargitaratzen dugu Euskal Herri osoan saldu ahal izateko. Mapa bat izan liteke besterik gabe zentzurik ez balu. Baina gure proiektuaren muinean den mapa bat da, mapa bat baino gehiago baita, Euskararen herria. Izan ere gure proiektuaren helburua baita Euskal Herrian bizitzen gozatuko duen Euskal Herritar euskaldun eta ahaldundua. Eta horrek zer nahi du, bere baitan lurralde hau hartzen eta biziko duen herritarra nahiko genukela. Berez lizeo behartsua gara eurotan, baina oso aberatsa konplizitatetan, eta hemen dugu gure konplizetako bat, denek ezagutuko duzuena. Izan ere Esne Beltzak kanta edo bat osatu du gure ekimenari hasiera emateko, gaur atxaldetan aurkeztuko duguna, eta hortarako gure ikasleek dantza bat prestatu dute. Bye.